2008 biari errepasoa eginez, ekin genion 2008-ko lehendabiziko buletinari. Otsailean berriz, lehendabiziko lana ikusentzunezkoen Espainiako legeari erreparatzea izan. Izan ere, pasaren uztailean onartu zen Espainiako Kongresuan ikusentzunezkoen legea, eta kostata bada ere onartu ziren hizkuntza gutxituen aldeko neurri txiki batzuk, oso urrun daudenak, kontseiluak, euskalgintzak eta Espainiako estatuko gutxitutako gainerako hizkuntzeetako premiei erantzuteko, baina gutxieneko zerbait bazirenak. Baina ohartu gara sei hilabete pasa direla legea indarrean denetik eta oraindik ere gutxieneko horiek ere ez direla betetzen ari. Horren ondorioz, pantailak euskaraz elkartea ekimen eta kontseiluak ekimen bateratu bat aurrera eramanez hasi genuen otsaila. Hain zuzen ere agerraldi bat egin genuen elkarrekin eskatzeko dagokien erakundeei, bai Espainiako gobernuari, bai Radio Televisión Españolari, bai Jaurlaritzari eta EITB-ri dagokien neurrian, eta baita ere streaming plataformei legean jasotako gutxieneko horiek bete ditzaten. Bestelako urraketarik ere izan dugu otsailean. Herritarren borondateari muzin eginez, Maineruk eremu mistoan sartzeko egindako eskaera atzera bota dute Nafarroako Parlamentuan PSN-ek eta Navarra Sumak. Horren aurrean kontseiluaren eskaria eta aldarrikapena argia da. Ofizialtasuna behar du euskarak Nafarroa osoan. Hori baita euskarari behar den estatusa emateko bide bakarra eta nafarren artean zonifikazioak sortzen duen desberdinkaria gainditzeko bide bakarra. Hezkuntzari ere heldu diogu, nola ez, batez ere aintzat izanik ikastetxetan aurrematrikulazio aroa hasia dela. Nafarroan martxoaren 6-tik 17-ra egongo da zabalik aurrematrikulazio epea. Hori dela eta zerotik aurrera eskatu euskara kanpaina jarri dugu abian euskalgintzako eta hezkuntzako eragileek. Euskarazko irakaskuntzaren aldeko hautua egin dezatela eskatu nahi diegu familiei. Hori baita azken batean elkarbizitza, kohesio soziala eta justizia sozialaren alde egiteko bidea. Hezkuntzarekin segituz, Gazte Euskaltzaleen sareak hezkuntza euskaraz izan behar da lelopean martxoaren 23-ko egindako deialdiarekin bat egin du kontseiluak. Horren bestez, babesten ditugu Hego Euskal Herriko ikastetxeetan eta Iruñeko, Gasteizko, Bilboko eta Donostiako kampusetan egingo diren ekitaldiak. Halaber, elkartasuna adierazi diegu Bordeleko errektoretzara kateatu diren Seaskako langile eta gurasoei. Sinestezina dirudi oraindik ere 2023. Urtean azterketak euskaraz egiteko aukerarik ez izatea Euskal Herriko zati handi bateko ikasleek. Ezin otsaila agurtu urte hurren garrantzitsu bat gogora ekarri gabe. Hain zuzen ere joan den otsailaren 20an bete ziren 20 urte Guardia Zibilak Espainiako Auzitegi Nazionalaren aginduz Euskaldunon egunkaria indarrez itxi zuenetik. 20 urte erreparaziorik, barkamen eskerik eta aitortzarik gabe. Baina 20 urte pasatakoak pasata berria atera zenetik. Ez zuten lortu euskarak eta euskaldunok egunkaririk gabe uzterik. Jarrai dezagun beraz, aurrera egiten, bide luzea dugu eta egiteko.